Erregen bisitarekin amaitutzat, eman ditzakegu Gabonak eta gehiago du gutxiago, baina azken asteotako otordu oparoen ostean, seguru gehienok Gabonak hasi baino zertxobait gehiago pixatzen duguna. Berriz ere, egunerokotasunera itzultzeko, osasungarri jateko eta alba da irabazitako kilo horiek galtzeko aholkuak emango dizkigu segidan, gure gaurko gonbidatuak Mireia Alberdi, dietista, nutrizionistak. Mireia, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, Txomin. Azkenengo egunotan, edo gaur bertan, jente asko gerturatu izatzu, guk beriala galdituko ditugunak galdezka hau da zerrein gabonan ostian? Bai, batzuk epoka hau izaten da nahiko ohikoa, jateko itxurak aldatzen hasteko, eta egisa da, beste urte batzutan, abenduan oso jende gutxi hurbiltzen zala konsultara, eta egisa da, aurten bai igarri dutela aldaketa bat, batzuk aurretik hasi diela zaintzen, baina ondiokan be ondoren, Gabonen ondoren be hurbiltzen dela jendia, bai. Eta arazo zein izaten da egun honetan, asko jaten dugula, edo gaizki jaten dugula, edo bixak? Bixak. Bai. Bai, nik uste dut, karo, Gabonak historikoki, izan die lau egun, lau jatordu, ez? Baina gaur egun asko luzatzen die. Nik askotan konsultan jendiei komentatzen jatena da, hasten diela abenduak 6an eta bukatzen diela urtarrilak 6an, hilebete dala. Orduan, karo, hor asko luzatzen da. Zubisa dala, Santa Lucia dala, Santa Masak diela, laneko despedida afaixak edo baskaixak diela, Gabonak, hor tartian bebai beti zehose suertatzen da. Hori da. Orduan asko luzatzen die, ez? Eta normalian olako jatorduetan oso osasuntsu ez da jaten. Orduan, bixak esan lehikeu dala arazoa, ez? Asko eta gainera geizki jaten du. Eta horrek ze ondorexo ekarri aldau geure osasunan dako? Bueno, urtien hilebete izan da, behin bakarrik izan da, igual ez dauka beste arazorik, ez? Arazoa da, gero, aste santua datorrela, karnabalak be badatozela, herriko jaixak be badatozela, abuztua be hor dagola, orduan, Gabonak berez, igual urtean behin izan da, ez dauke hainbeste arazo. Urtean behin estezuak itxia, ez da hainbesterako. Arazo izaten da, errepikatzen dienean oitxura hori edo estezo horrek, ez? Orduan, pixkatxoak konstiente izatea, noiz itzen ditugun, eta zeinekin itzen ditugun, eta zertarako itzen ditugun hor. Importantia izango zen. Aurtengo Gabonetako berandu gabitz, atzian itxi ditugu baina datorren urterako edo horlako beste epe berezixetarako. Badau asko, baina eraberian osasuntxu jateko aukerarik? Bai. Ze aholkatuko zebenzuk adibidez? Beti dago gustoko jatordun bat, gustoko alimenturen bat, osasuntxua dana, eta gustatzen jauna eta errez prestatzen dana, ez? Orduan, aprobetxau horrek, batek igual esaten dau, neguan, ez? Eskarola, pilo bat gustatzen jate, eskarola granadakin, nik gustora jaten duten salada bezala. Aprobetxau eta ipini hori, maixan, ez? Edo, neri arraina laban asko gustatzen jat. Aprobetxau eta laban errez itzen da, aprobetxau eta sartu hori laban, ez? Orduan, begiratu zure gustuen artean zein dan osasuntxua, ze plater dan osasuntxua, eta saiatu hori maixan ipintzen be bai, ez? Askotan egin aldogun pekatua edo akatsa edo izaten da, emoten dagoela egun honetan, jan batzuk bai edo bai jan bihar ditugula, ez da? Edo elikagai batzuk, edo bai, ez? Derrigorrezkoak diala urte sasoi honetan jateko. Igual hoxe aldatzia da baita, ez da? Txip hori aldatzia, ez da? Hori da, apurtzia gauzak be bai, esatia, neri gustatzen jat, eta sartu ingot lotzabarik, komplejo barik, eta azkenian be bai, eske hau beti janda esaten dutzu, eta ez da egisa, ze oindala 50 urte ez ziren jaten, gaur egun jaten ditun gauzak, Gabonetan, askotan, garbantzua jaten ziren, arraina gutxi jango zan, intxaurra jaten ziren, hasia jaten zan, behitxu, hor... Bastante osasungarri xau, ez da? Gaur egun baina. Askoz. Eta guazen, behin pekatu egin ostian, guazen pekatu horreiri erremeitxua edo jartzera. Batetik, esan dugu, askotan ez dugula osasuntxu jaten, eta hor beti entzuten da pixkat gorputza garbitzeko edo, badagozela elikagai batzuk, pina edo anana esaterako, ze aholkatuko zeuk, Mireia?
Bale, gorputza berak badauka gaitasuna garbitzeko, bera bakarrik. Pakian lagaizkerio eta elikagai desegokiak sartzen lagata, bera bakarrik kapaz da desintoxikatzeko. Horretarako dugu gibela eta dauzkagu giltzurrunak, euren funtzioa betetzen dabe, orduan lagatzen dugu elikagai esain osasuntsuak jatiai eta gorputza berez bueltatzen da bere tokira. Patologiarik ez badago, beste gauza bada, gaitz bat egotia eta lagundu behar izatea elikagai konkretu batzukin edo medikazio batekin, baina bestela orokorrian ez da biharrezkoa ananan dieta itxia edo horburu ana edo ez, jan osasuntxu, danok dakigu, danok ez dakigun, baina osasuntxu jateko barazkisak eta frutak presente egon biadiela egunero, 5 razino egunian, orduan, hortik hasitzaia pauso handi bat. Lehenengo urratxa emon dugu, ezta? Bai, ja asko indugu horrekin. Eta bestela laguntzeko, urratxo hori laguntzeko? Laguntzeko, nik uste dut, importante dela poliki-poliki ematia urratxak, askotan planteatzen ditugu helburu oso hundixak, ez? Janbiote 5 razinoak eta hainbiota hau eta lagabiota alde batera bestia, eta orduan, hasi poliki, ipini helburu handi bat, baina tarteko helburuak bebai. Eta lortzen zoia zen enean, esatea, beste bat lortu dut, beste eskaloi bat lortu dut igotzia. Noia poliki-poliki helburuak lortzen, Hori da, eta azkenengo egunetan irabazitzeko kilo horrek kentzeko, zer egin aldu? Ja, osasuntxu jatia alde batera utzi barik, baina helburua balima da kilo horrek galtzia. Kilo horrek galtzia, lehenengo pazientzia eukitzea, importantia da. Ze kilo horrek ez ditugu irabazi aste betian. Esan dugu, hilabete minimo egon gala hor dalekete pego. Orduan, pazientziakin hartu, badakigu errezau gizentzen doula, erreztasun gehiago daukagula orokorrian, gizentzeko, argaltzeko baino, orduan, hilabete kostau bajau kilo horrek hartzea, igual, 2 edo 3 hilabete emon biejau gure buruai kilo horrek galtzeko. Hori, importante, prixarik ez. Gero, galdetzia, zertarako nahi duten kilo horrek galdu. Lehengo pixura bueltatzeko, erropak berreskuratu alizateko, edo forma fizikua hobetzeko, beti motivazio bat bilatu, Eta, gero bebain nik uste dut, gure buruakin beti pazientzia handia aukitzen, eta gauzak osasuntxu itzen, prisa barik, lasai. Hori da, prisa kontorrek askotan igual zentzubako gauzak ikia be, edo ustez onurarako izan biharrian kalterako dian gauzak ikia bekarriko dago, ez da? Bai, eta hori argi izan bio, Gorputza ez da armaixo bat bezala dauzkala konpartimentuak eta hor sartzen dute eta haratzen dute dozer gauza ez. Gorputza bizirik dago, dauzka bere prozesu biokimikoak, biologikoak, anatomia pixka baldin badakizu edo fisiopatologia pixka baldin badakizu, badakizu hor oso prozesu konplejuak emoten diela. Orduan, gorputza pixka bat zaindu inbia da. Ez da egurrezko konpartimentu bat sartuta eta araitzen duzuna. Ez, bizirik dago, emonin biajako denboria, eta mimauin biajako. Eta horretarako, astakerixak itxia ez da holkurik onena, gero beti, buelta huitzen da, beti. Ez da zehazki zure esparrua, baina askotan aipatzen da, ariketa fizikoa be onuragarrix izaten dela. Gomendiorik bixak uztartzeko dieta egokisa eta ariketa fizikoan? Hori da, beti batera jundiatik. Beti batera. Gu osargi daukaguna da, elikadura zaindu aldoula, baina pixua galtzeko bixak batera junbia diela. Elikadura eta ariketa fizikoa. Hortarako, bakoitzak topau desala gixen gustatzen jakon ariketia eta saiatzia horrekin hastia. Eta gero, beti dago hobetze aldera, niri gustatzen jati gerixan, baina komeni jat bebai, ustartzia desberdina. Gur, zuk esan duzun bezala, ez adituak, baina argi daukaguna da, bixak batera junbia diela. Ze pixua galtzen bot, ariketa fizikoa inbarik hor, masa muskularra galdukot. Kiluak bai galduko ditut, baina muskulua. Eta horrek gero buelta emongozku. Hori da, kilua galtziak ez dagoela beti esan gura osasunen irabaziko dunik, ez da? Ez da gutxi hau bez, eta beti baskulie begiratze jau, kiluei begiratze jau, eta ez da ona. Hobeto da, gerrixan bueltia neurtzia adibidez. Hori esan gura txogoa da. Bai, askoz begeixau, Eta egunerokotasuna itzultze hori kosta ekin xako? Bai, klaro. Eta zeatik, kosta ekin xako? Normalian osasuntxu hau jatia, suposatzen dau, erosketak hobeto inbia diela, planifikau inbiozula jatorduak,
igual hainbeste zapore ez daukan janarixa jan biegula, orduan beti pereza pixka bat emoten dozku, ez? Errezagoa da prestautako janarixa erostia, edo azkenengo momentuan frigitzia zerbait, orduan, lanketa bat suposatzen da osasuntxu jatia. Lanketa minimo bat, baina beti da pixkatxo bat, esfortzu pixka bat gehiago itxia, orduan beti kostau itxe jau. Eta orokorrian gizartian be, mesua beti da, erraza da, sartu laban pizza bat edo... Bai, ez da. Bai, mesua hori izaten da. Horre asko jaten dugu Gabonetan, baina beti geratzen da sobran turro izatiren bat, edo ez dakizer, edo beste ikutixien bat, horrekin zerringo dugu? Bota. Ia zuzenian. Bukatu die Gabona. Oia, tentazioak aldan einean bintzate fuera, ez da? Eta osoik baldin badago tableta guztia, gorde, urrengo Gabonetarako horregongo data. Bide, oin arte ditzen jo nolabait Gabonen osteko egun honitaz Gabona, baina, eta batez be urte barri askok, urte barrirako proposituekin edo helburuekin hasten daue, eta askotan izaten da baita hoxe, ez da? Dietan jartzia, osasuntxu jartzia, epen luzera urako. Aholkurik zein mongo zeben emutekotan? Epe luzera, lehen komento dutena, pazientziakin, helburuak argi eukitza, oso importantia da ze helburu nahi dut, zertarako nahi dut, lortu helburu hori, eta pixkatxo bat hori, ipini epe ertaineko helburuak, ez dakite dietista baten biharra daukoun danok edo ez, baina, konsulta hau ikusi, elikadura osasuntxu bat zer da, gero bebai hor informazio asko dago, eta oso kontrajarrixa. Hori da batzutan bai, ez da? Oso kontrajarrixa, orduan, irakurri, zaitxeste fidatu interneten ikusten dozuen danataz, gauza miragarrixak ez di existitzen, orduan hemen lana, konstantzia eta buenos alimentos, esaten dana. Bai, ez da. Miria, mezu horrekin bukatuko dugu gaurko elkarrizketa, eskerrik asko, benetan geurekin egotiarren, eta bai ni neuk, eta baita gure ikuslepe, zeure aholko irikaso jedon. Eskerrik asko, eta horren gora arte.